Kaixo, Aima! Kaixo, Joni, zer moduz, ondo? Ondo eta zo? Honi primeran. Zer? Azkenian jarri dugu itzordua, Zer luzioa? Poste naiz. Eta gainera, Aimagek gau zabat jakingo du. Baina guainera, unea benetan esatuko. Aimag, asko moetu zaitu. Poste naiz. Zudak ezu bezala, asko lagundu diazu. Bueno, saiatu naiz ez, azkenian gure artean dugu, Oila. ezagunak edo kontaktuan gaude beti, eta Oila. saiatu nahi zuri bintzat bideak irikitzen ez. Oila, eta asko dizkia ezu. Ez que ni gaina fijatu nauk ire kanalian du bai nola entrevista oso politak eta karo, zen, ni tio ni lagundu bertze bizkat, bizkat zabalago egiten. Eta asko dirazu benetan. Eta oandik ingo ditugunak, Ame! Oso ondo. Alba, txibinularia, noske, zogetik bizikleta bat, eta ez pala bat dute, edo baketa bat edo. Bueno, jende asko bezala, guk nire nahi eta bilok kasu berdina ez, guk gura eta genukan igandetan zikloturista bezala ibiltze zana, eta nola ez, aita daukagu denok eredutzat etxean, eta guk iganderik uste genion berai bizikletan ateratzen, eta guk ere berdinen gene genuen ez. Eta, hala, usurbilen genukan txerrenduari eskola bat, eta puntatu ginen nahi eta bilok, eta hola ez, eta zergatik ez pala batekin edo baloiekin, azkenean gurpil gainean ondo moldatze ginalako eta futbolian ez ginen oso jaioak eta azkenean zerbaitetan ondo moldatze ginen, eta gustatzen zaizun azkenean ez, sorte hori eukido da bai ez. Bai, gustatu zaigula eta gustatu zaigun hori gure hobi hori azkenean ogibide ere bihurtu zen aurrerago ez. Zera ezako hobi bezala edukitzea edo ogibide gisa. Egizan ikuspuntua aldatu ite da, ez? Hobi bezala ukasunean, azkenean jolas bat da, eta gero esan dizuten bezala ogibide bezala bihurtzen da, baina orduan erantzukizunak era handiago dira, ez? Eta zure buruari ere gauza asko ezik jozu. Agian hobi bezala ere bai, baina badaude kanpoko jendea ere bai, ogibide bezala, orduan gauzak ezik egiten dizkizunak, ez? Eta batzutan gogorra egin leke. Orain berriz, txerrendularitzatea utzi nionetikan, profesional bezala behintzat, berriz ere hobi bezala bihurtu da ez, eta egia esan horrela gehiago gozatzen da. Zetaldetan hasi zinen. Euskaltelen, Euskaltel Euskadi, gaur egun Euskadi Fundazioa dana, ni talde horretan Euskal Herrian txerrendulari askok bezala suerte auki genuen ez, orduan sortu zala taldea, eta Euskadiko txapelketa irabazi nuen amateur moduan, afizionatu bezala, eta behi hori jaso nuen ez, eta gero 11 urte egin dituen bertan, 11 urte profesional bezala, eta ulertu nuen, jakin nuen ere buruak ja pixka ziklo hori bukatu zela, eta erabaki nuen talde saldatzea. Astanara junitzen, eta gero Astanako urte hori eginda gero, aurrengo sortzi urteak izan zen pixkat, treken egituran inguruan, bai radioxak, gero trek bezala sortu zena, eta esan liteke bi talde ezberdinetan egon naizela, urte asko, 20 urte denera, baina, aldi berean oso azkar pasa ziren urteak. Claro, ni hemen dutagadakai, zagatu zujatune, bitalde unela guztia lau talde gara, radioxek eta radioxek trek. Zer desberdintasun dago? Nik gehien bat desberdintasunak gehiago ikuste ditut, bai Euskadi izanetikan, Astanara da gero radioxak eta trek taldea pasan itzanean ez. Euskadi taldean, azkenean txerrenduari guztiok eta taldeko partaide guztiok, bai masajista, zuzendari eta denok, Euskararrekoak ginean ez. 100 kilometroko radio batean bizi gineanak. Eta aldiz treken egiturara salto egin unean,
asko irik izan ez, talde asko globalagoa, nazionalitate askotako txerrendulariak eta talde zabalagoa ez, Euskaltel Euskadin euskeraz bakarrik aritze ginen kasik, euskeraz eta gaztelaniaz, eta treken egituren berriz ingelesez ez, ingelesari ikasi berri izan dut, bertan aritzeko gauzak ulertzeko behintzat, eta alde horrela, diferentziarik handiren hori da ez, balioideak ere agian ere bai, presupuestoak ere handiagok mugitzen ziren trek taldean, eta bueno, baina naiz eta diferentzia horiek egon, azkenean, esan liteke maila edo nivel berdinean zaudela biak ez, gorenean, goldurrean, eta hori polita da. Nola beste du batek, txerrindulari batek, Espainiako itzulea? Bueno, Espainiako itzulia, badakizu, denboraldean zehar 3 itzuli handi daudela, bat da goizena egiten dena, denboraldean azkarren egiten dena Giroa da, gero Tourra etortzen da, eta irailean Espainiako itzulia. 3 handi horiek, 3 astetako itzuliak izaten dira, eta gorra da ez, gorragoa da prestaketa bertarako ez. Gaztea zarenean eta lehenengo aldiz egiten duzunean ikusten duzu, nik kapaz izango naiz horrelako itzuli bat aguantatzeko, baina azkenean entrenamentuak eta urtetik urtera ere errezidentzego bihurtzen zera, bai mentalki eta bai fisikoki ere bai, eta egin alda ez, nire kirol bizitzan 28 handi egin ditut, itzuli handi, eta baina evoluzio bat da ez, bai pertsona bezala eta bai txerrendulari bezala horretarako egokitzen zaude, eta iristen da ez, agian hasieran imposible edo zaila ikusten duzuna posible izango zela egiteko, lortzen duzu ez. Eta itzuli guztiak ez dira berdinak izango ez? Ez, hori da ez, esan dizudan bezala 3 astetako itzuliak gaude, baina denboraldean zer gehienak aste bat, edo gero egun batetako probak ere badaude, eta zure ezaugarrien arabera batzuk gehiago gustatzen zaizkizu ez, ni adibidez oso txerrendulari erresistente izan naiz, eta gehien bat itzuli handia gustatzen zitzaizkidan ez, bertan moldatzen ditzarako ondoen, eta emaitza politenak ere bertan ikusten nolako lortzen eukala ez. Eta Tourreko kasuan zer sentitzen zenuen? Esan dizuan guztiagatik, Tourra da agian nire kasuen erakargarriena, ez? Urte guztian zehar da Tourra lasterketarik handiena, daukan erreperkusioagatik, txerrendulariak bertan joten diren txerrendulari guztiak bertan zerbait lortu nahi dutelako, eta lasterketa bezala ere oso magnifikatua dago, jende asko jarraitzen dugu, ez? Nik uste dut denok daukagula agian naiz eta txerrendularitza ez gustatu, gustaile iristen denean Tourra arratsaldetan, Tourra da! Hori da, sofan eserita edo siestako garaian beti daude telebistan Tourra ematen, ez? Eta gero txerrendulari bezala bertan egotera handia da, ez? Eta bertan zerbait egitea baldin baukazu, esan dizuan bezala munduko bazter guztietara iristen da, eta bertan zaudenean konturatzen zara benetako lasterketa badala eta bertan egotea importantea da. Tourrak eta Giroak ere, eta Espainiako itzuliak ere, lagunduko ez zuen tokiak ezagutzen. Bai, hori da, ez? Hori da beste txerrendularitzaren gauza politako bat, ez? Askotan, mapa baten aurrean jarri izan du naiz, eta zenbatu ditut, ez? Edo, seinale ditut nire alabekin nun egon naizen, txerrendulari izan naizen bitartean, ez? Eta, hori gauza politiako da, munduan zehar txoko asko ezagute ditugu, ez? Esaterren, Australian izan naiz, Europan nik uste dut ez dagoela, alde guztietan egon naiz, Txinan ere izan naiz, Emiratoetan ere bai, Dubairen ere bai, batzuk esaterren horiek, ez? Zer da bizikleta bat zuretzat? Niretzako ogibide izan da, ez? Nire ogibidea aurrera eramateko erramienta esango genuke,
Baina hori baino aratago, ez? Nik orain dela laizter 3 urte egingo ditu, abuztuan 3 urte izango dira, hemen bertan Donostiako klasikoan txerrendu gainetik jaitsi nintzala esango genukena, baina ez dut bazterrean utzi, ez? Azkenean txerrendularitzak, bizikletak niri gauza asko ematen dizkit, ez? Arazoren bat daukatuenean buruan bueltaka, askotan terapia moduan ere bada, ez? Gauzak astutzeko, edo agian arazoei ere bai soluzioa bilatzeko ere bai, ez? Bai kirola egiteko ere bai, azkenean kirola egiteko nik uste dut oso kompletoa dela, eta gaur egun bizikletatik aparte nire lagunak ere bai, baina bizikleta gainean ezagutu dian jende asko ere bai, ez? Eta gauza askotarako balio du bizikletak, ez? Zer utzi duzu txirrindularitza telebistan emititzeko kontuaz? Nik uste dut asko ematen diola txirrindularitzari, ez? Jakin, txirrindularitzaren arazoetako bat errepidean egiten dela da, ez? Ez dago futbolean bezala, ez? Ez dago entala bat ordaindu beharrik eta nolabait txirrindularitzarik ere bere ingresoak edo jasotzeko nolabaiteko zerbait behar du, ez? Eta telebista horietako bat da. Jarraipena egiteko ere bai, ez? Jakin gaur egun munduan zehar 80 hamarkadan ez bezala, gaur egun munduan zehar daude lasterketa guztiak eta bazter guztietara izteko telebista gaur egun benetako erraminta da, ez? Eta eskerrak horri, ez? Nik uste dut horregatik ere txirrindularitzak jarraipena handia daukala, ez? Nola baloratuko zenuke txirrindularitzen egin duzu errepidea? Argi dagoena da, gaztea zarenean denok nahi dugula irabazi eta turra irabazi eta lasterketa pilo bat irabazi, ez? Baina, urteen poderioz zu konturatzen zara de bai zein den zure lekua, ez? Eta ni gustora nago, ez? Egin dudan errepideaz eta ibilbideaz, baina, azkenan hori da nire gorputzak eman dudana eta hor batzuk irabazteko ere txirrindularitzan atzetikan beste taldeki batzuk egon behar dut ere bai, ez? Eta batzutan tokatu zait niretzako lan egitea eta beste batzutan batez ere nire kirol bizitzako azken partean besteentzako aritzea, ez? Eta baina hori ere oso polita da, ez? Txirrindularitza kanpotik agien emate du nahiko individuala dela, baina taldeko lanak ere garrantzia handia dauka, ez? Ez bakarrik bizikleta gainean dagoenean lasterketetan, ez? Azkenean itzule handietan eta hor kanpoan gabiltzanean azkenean elkarrekin bizitzen ari gara, etxe batean ez, baina bai hoteletan eta horretarako ere bizikletza hona eman behar da eta gauza horiek ere baduzka. Txirrindularitzaz aparte zerbait egin daukatzu ikasketak. Bai, hori da, ez? Gaur egun nik uste hori bai asko aldatu dela, ez? Gaur egun txirrindulari profesionalizatea iristen dian ia gehienak baute atzetik karrera bat edo ikasketak, ez? Eta nire kasuan ere, nik formazio profesional bat egin nuen eta ikasketa bukauta gero pasan ditzen gainera, ez? Azken urtea ikasketak bukatu nituen eta kasi segidan profesionalizatera pasan izan, ez? Baina, gaur egun nik uste dut horretan ere, hor formazio lanetan dabiltzan jendeak garrantzia handia ematen diotela, ez? Zergatik, hor ere, enbutua gero eta estuga da, bizitza honetan bezala, kompetitibitatea handia dago eta ez da astu behar ikasketak egitea. Eta ez bakarrik profesionalizatera ez baduzu lortzen, ez? Profesional bizitza ere bukautakoan beste bizitza bat hasten da eta zerbait egin behar da, ez? Eta horretarako balio behar du horrek ikasketa. Eta zuk zer egin duzu, igual esan duzu, Bai, nire kasuan elektrizitateko formazio profesional egin nuen, baina, balio izan dit, ez? Etxean txapuzak eta egin behar dianean, nik egiten ditu batzutan, baina nire kasuan txirrindulari bizitza bukatuta eta gero, azkenean mundu horretan jarraitzen dut gauzak egiten, erropa txirrindularitzarako erropa
marka batekin egitula, bizikleta marka batekin ere aritzen naiz, eta mundu horretan murgilduta jarraitzen dut, ez, kontaktua behintzat. Eta niretzako ere denbora daukat, ez, bizikleta gainean aritzeko. Galdera experimentala. Online horrekin anu, zagaiteke mez, gauza guztiei buelta berez bat ematea gustatzen zaigu, eta galdetu nahi dizut, ea ze lotura egingo zenukeen zuk elektrizitatea eta txirrindularen zaren atean. Bueno, azkenean elektrizitatea lortzeko mugimendu ere behar da, ez? Eta badira hainbat invento edo asmagailu txirrindula bizikleta batekin, elektrizitatea sortu leiteke, ez? Dinamo moduko batekin. Lehenago baso den argia egiteko ere, azkenean dinamo bat jartzei zaion bizikletei aurrean, eta gaur egun eguraldi txarra daukagunean etxe barruan ere aritzen gara, arrabolarekin, eta guztiak elkartuko bagenituke, magina elektrizitate lortuko litzateke. Bueno, mila esker etortzeagatik benetan, ilusioa nuen, Plazer bat izan da, Jenny, plazer bat. Azkenean, hainbat gero lortu itzordu hau, eta poste naiz zuri gustatu izana, eta ni bintzat gustora egon naiz. Bilaliko diego musu bat gure ikusten. Hori da. Venga, musu bat denoi, beste bat arte. Agur!